Denok instrumentuak ekarri dituzue? Bai! Banik, seinalea emandakoan, batera joko dugu! Irritx eta borrotx, zer zarata da hori? Nire aitatzorekin jolastu nahi dut, baina sofan lokartzen denean, ezin dut esnatu. Eta horretarako hainbeste iskanbila? Asko iruditzen zaizu? Ba, entzu jozu aitatxori! Aitatxo, sofa gainean lotan, nik berarekin jolastu nahi dut. Txoriak, txio-txioka, baina ez dinez natu. Aitatxo, sofa gainean lotan, nik berarekin jolastu nahi dut. Kanpai astintzen. Txoriak, txio-txioka, baina ez dinez natu. Aitatxo, sofa gainean lotan, nik berarekin jolastu nahi dut. Txirrinaz deika. Kanpai astintzen. Txoriak, txio-txioka, baina ez dinez natu. Aitatxo, sofa gainean lotan, nik berarekin jolastu nahi dut. Txirula jotzen. Txirrinaz deika. Kanpai astintzen. Txoriak, txio-txioka, baina ez dinez natu. Aitatxo, sofa gainean lotan, nik berarekin jolastu nahi dut. Sofan saltoka. Txirula jotzen. Txirrinaz deika. Kanpai astintzen. Txoriak, txio-txioka, baina ez dinez natu. Aitatxo, sofa gainean lotan, nik berarekin jolastu nahi dut. Kaseta martxan. Bla, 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 bla. Sofan saltoka. Txirula jotzen. Txirrinaz deika. Kanpai astintzen. Txoriak, txio-txioka, baina ez dinez natu. Aitatxo, sofa gainean lotan, nik berarekin jolastu nahi dut. Kukua orduan. Kuku, kuku. Kaseta martxan. Bla, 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 bla. Sofan saltoka. Txirula jotzen. Txirrinaz deika. Kanpai astintzen. Txoriak, txio-txioka, esnatu da lotia.